mila eta bederatzireun eta hirurogeita seigarren urtea hil da. Azkenengo arnazatan egon da orain arte eta untxe hil da. Amaitu da urte zarra eta oraintxe hasten dugu, oraintxe jaioparri dago mila eta bederatzireun eta hirurogeita zazpigarren urtea. Untxe mundu guztiko eleizetan kanpak joaten dagoz eta horrezegaitik geupe ba kanpak azalkarturik urte barri zoriuntzu bat izan daiten, urte barri, bizitza barri izan daiten, geupe kantu bategaz hasiko dugu. Amabiak joten dagoz, amabiak joten dagoz, eleizan, eleizan, amabiak joten, amabiak joten, donden dan, amabiak joten dagoz, eleizan, eleizan, amabiak joten, amabiak joten, amabiak joten dagoz, eleizan, eleizan, amabiak joten, amabiak joten, dondindan, dondindan, amabiak joten dagoz, eleizan, eleizan, amabiak joten, amabiak joten, dondindan, dondindan.